lasai, bai? Goazen zuarekin mezutea, ea bate sortzen den puntu handi bat eta ara lokatezkoa. Goazen! Nik usten den nahikoa dela. Gainera bi egin ditugu. Goazen zuek batei probatu eta bestea beste. Horrekin gelditu. Bai. Horrekin gelditu. Igual gehiago dugu. Bai. Mira, horra moa nahi badako. Ez diote eman. Hor beste bat eman dio. Hor dago. Eman dio. Hor beste. Harriak erabiliz eta egurrak erabiliz. Dispertak ateratzen ari dira. Zu pixkar gehiago batzen egin. Belarriak ez dute zikozoa eta ez degokiko afariak. Bale. Kontaktu. Batzen du. Eta ekonomiaren barruan egitarriaren buruz hitz
nahi.